Haupa! Kaixo! Hementxe gauz, Euskaraldiz izen da, honetan 11 egunetan, da, Trapagararen azkenien gure izen dugune da, apurbet geure saltokietan, Euskaraldizen Euskara erabili bezeroen artien, eta apurbet zabaltzi, herri izen. Orduen, gaur, azkenien ingo dugune da, apurbet azalduko dutxu ego zerrein dugun herri izen apurbet hau dana ospatzeko. Alde batetik, udalagaz batera, baturikeko elkartiekin dagoena da, iztegitxo txikitsu bat atara, hitzekaz, hitzez bardinekaz, euskarazko hitzak, eta beste alde batetik indugune da, sosketatxu bet, orden amentxeko guz papeletak, eta sosketa azkenien zertan datza, bain duguna da, bezero bakoitzak, egin behar esan dagoena da, idatzi hitz bat euskeraz, eta gero izena bizenak eta telefonoa, horregaz bete. Egize da oso pozik gauzela honegaz bain dugun ekitaldizegaz, jente asko parte hartu dauelako, oso pozik gauz, erantzunegaz. Eta, ontsingo dugune da apurbet sosketa egin, egingo dugune da Olgak atarako dugu papertxu bat, eta ikusiko dugu ondo, konprobeko dugu, hitza ondo idatzitxe badauen, izena bizenak eta telefonoa. Orduen Olga atarako dugu, ez dugu esan, honetan sosketan izen diez 6 txartel, 50 eurokoak, erabiltzeko 50 euro, saltoki ezbardinetan. Baturiken sartute dauzen saltoki ezbardinetan. Orduen, azkenien txartelak horretarako izango diez. Atarako dugun 6 pertsonan izenak izango diez 50 eurokoan txarteltxuen ire bezliak. Orduen, Olga, atarako dugu txartel bat, konprobeko dugu. Eta ikusiko dugu. Eta hemen, badekogu, idatzi dauen hitza euskeraz, Olga, da agur, orden ondo dau, izenak bebai eta telefonoa. Orduen, esango dugu telefonoa eta bai, falta da hori bai, abizena ez dau. Orduen abizena ez badauen ez dugu balizo, ezta? Orduen, bakarri dekogu agurri hitza izena eta telefonoa. Orduen, honek ez dugu balizo, beste batetarako dugu. Eta honek kaixo hitza, izena bizenak Aron Hernández Esteban. Eta hori da, eta telefonoaz dugu esango, idatzitxe dago, Orduen abizengo zan lengua, irabazlie, 50 eurokoa, bigarren atarako dugu. Eta hementxe bai badekogu, idatzi euskeraz eta etxea, izango zan hitza, eta gero izena bizenak dekogu Raquel de Frutos. Orduen abizengo zan bigarren irabazli, Bigarren. Oso ondo, eta bagoaz hirugarrena ikusten, hone bebai badeko hitza, Astana, ondo, eta gero Montse Fernández, hirugarren irabazlien. Beste bat, laugarrena, ikusiko dugu izena, honek ez deko abizenik, orduen ez dozko balizo, beste bat atarako dugu. Eta honek badeko, idatzi euskeraz jarri deu anaia hitza. Eta izena bizenak Mertxe Francisco, hori da, eta telefonoa jarritze da, orduen laugarren irabazlie, eta beste falta jakuz. Azkenetara goaz, eta hau da, hitza idatzi deu bai, ondo dauela, eta gero izena bizenak Magdalena Vicente, hori da, eta telefonoa badau. Orduen, bosgarren irabazlie eta azkena, egutuko dugu ondo. Eta azkena, ikusiko dugu eta hementxe dekogu ondo dau, idatzi euskeraz irabazlea, hitza, izena bizenak Aitor Soriano Gómez, eta telefonoa bai badau, ondo dau. Orduen egu izango zandana, badeko guz irabazle danak. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko parte hartzi gaitzik, eta beste batera arte.